아빠. 아이쇼. 우리 나이 짱용 오토레빈. 아이, 요새는 마쿠르투베아라, 마쿠르투베아라 살짝. 아이, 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 아이. 그래도 스무 살이 짱용. 스카르가스 토르체아틱. 스카르가스 토르체아틱. Pozik, gustora, txapela, oraindik txapela oso presente daukazue, ala ari zarete pixkanaka, pixkanaka hankak, ari dira bezdurrera etortzen aritz? Bai, ja, ospakizunek amaitxute daz, oso txapelketa politxe izen da, arlo danetan, bai, zer mobidu da benetak eutzako du bai, bain ba, ja, zibigara, jaurrengo txapelketako preparetan. Berriz lanean. Tira, itzegin dezagun zuekin orain zesta puntaz, jaialai Winter Series txapelketa irabazi duzue, aritz, zer suposatzen du horrek zuentzat? Ba, oso pozik, hasieran ba ez genuen pentsetan nolako arrakaste ukiko ganik, eta ba, bikotik emon bezen nien, ba, guk jakin genuen ba, txapelketa politx bat izango zala, ze oso horrekatu izen zen, eta lehenengoko egun larun bat jolastu genuen Gernikako enkontra, eta hor jakin genuen ba, publiku egongo zala, baina aurrengoko jardun aldidanak ba, ez uste bat izen dut. Ez que irudiak ikusgarria dira. Zugarria. Jendez lepo dago, eta hori handia da. Garriako frontoia handia da, hori gero. Handia, eta hor norari zareten jendetartetik ateratzen, Jon, pentsatzen dugu momentu hori, benetan berezi izango zela, ezta? Ba, oso espeziala, holako momentu, bizi izin alizetia, suertia, itzela. Da, bueno, bertan momentu, ez tozu asko apresietan, partidua gehiago pentsatzen. Konzentratuta ez da, ezta? Gerora ikustezu benetako zelan, esperientzizi zelan egundan, da... Dana, eta ez dakit, ez tozu ondo zinezten be. Eta nerriok eta nola kontrolatzen dire horrelako egun baten? Erritxu, ni nerriozuna, nik honi bitzitzet. Hau, tragi, tragi. Hau da saio ematen du, ariz igla saio hori aiz igual, bai. Bai, ja, ba, zestan badaki gule zeitzen, ba, norberak aldauen hain, da, lasai. Ja, baina horrelako finala baten, beti ere, ez dakit presio izango zenuten, zuek bai ala ez, edo... Bueno, hor partidun ba geixa jomien disfrutetara. Final erdietan ba bai nabaritu nahan nuke bai gule urduritasun pixka da pa zelan jundan txapelketie ba finala emoteban ba arrakastatzu izen bideela bai do bai. Eta holako txapelketa baten ba hor nahi neban egon finalin. Ba gero ba finalin lasaitzeko. Eta bestuari ban zer esan zuzutun lasaitzeko ba? Zer esan zuzutun, egun hortan. Lasaitzeko da, hoz esan. Apurat nik buru egin bulta asko motetaz, partidun da, ba, honeko ise, ba, tranile goteko, eta atetako, neure joku, aldoten egitxeko gintzet, ni aldana egiten horitzen baina. Kide ona da orduan, kide ona. Ba, ba, oso ona, oso ona. Egia da txapelketan zesta puntalari onenak zendetela, Jon, zuek favorito sentitzen zineten? Ke ba, favorito. Edo aukerak sentitzen zenituzten? Aukera, bai, ze, faritze oso ona izen eran, beraz joateko, aukerak beti daz, baina pareja danak oso parekatu zin, orduan edo ze pasago alzan. Irabazi zenuten, bi setak zuek irabazi zenituzten, zazpi amabost eta amabi eta amabost, aritz zer izan zen, uste baino erosoagoa izan zen garaipena? Bai, guk partida horretik aukeratu genuen zenin pelotak jakin genuen zelan jolastu bi genuen, eurek Iñaki aurrin egon da partidu danetan bera ebitau biduzu eta atzien karra jokue, Orduan bai honen indarra baliatute pelota motelagaz nahi genuen jolaztu. Eta partidu hor txiz, esan, eurek ez bele zein tantu euren peloti esan bizitzu, eta orduan horre aukera gitxia dut ibezen eurek. Bai, bai, etxapelketak esan dugu arrakasta handia izan duela, Jon, nola bizi duzu ezuek arrakasta hori? Bueno, apur bat larri du, igual, telebizin eta hainbizte iztarran da bat, abesti, eska, du akostumerute. Baina, bueno, apur bat atza buelta egiten realidadera eta urrengo torneu pentsetan, ja. Urrengo tornea. Urrengo tornea, bentsatzen, bera zuet, konzentrauta zaudete. Gogoratuko dugu partida horretako azken tantoa, ikusiko dugu? Hori, berezia izango da noski, azken aurrekoak ere garantzitsua dira. Ba, gogoratu dezagun, finaleko azken tantoa. Txula, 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 eta... Zerukatu da partida Jon Zabalaren txula bikainarekin. Kosta gorenean merezitako txapelarekin Aritz Erkiaga eta Jon Zabala. Haze partida jokatu duten. Aritz Erkiaga eta Jon Zabala txapeldun eta parean. Ze momentua. Parean besteak beste Iñaki Goikoetxea, historiako handienetakoa, edo azken hogei urtetako onenetakoa, seguraski, horreke
Balio erantzi ematen dio txapelari? Bai, gainera ba, lagune dukot eta bere zitxek izaten di, bere aurkako partiduek, eta ba, lehen esan dutena, bere kontrako partidu ba, beti izaten diz, bera jokoz kanpo izi. Respeto amongo zon, ez? Respeto amongo zon. Kantxa eratera eta bera gotea hor, ez dakit, beldur, bai. Bueno, beldurre do, ez? Apurbete. Bai, hori da, bera jokuen sartzen bada, aukera gitxi dugu zuze irabazteko, eta horreza itxipa engenuen berba, zelan jolastu, eta ondo duten duz kontaktik. Unin narra behar zan, ez? Atzea botatzeko pelotea. Nonek emango, joindar, ikusi zen mutil putzka den, pelota mantxoxoago, ez da zuk esan duzunagatik. Adituen esanetan, Jon, irabazle argiak, garbiak eta justuak izan zineten zuek, elkarren arteko kimika horretarako garrantzitsua izango da, ez da? Ba, ondo konpontzega. Atzen joko aldetik ni alegintzena dominetan, da bera oso ona aurrin amaitzen tantuek. Idei hoxe esan, da egin ditxun pelikula dana, baino bastante gotu urtuan, partidu gehiz izan, da oso posi zelan juzan dana. Oin urreko partidutan hasi harrapetu dira. Ariz, gainera zu puntistarik onena izendatu zaituzte, ITB saria jaso zenuen, horrek nolako garrantzia du zuretzat? Bueno, ba, egizan hemen txapelketan gustora sentidu naz, IES eta eneban nire maila emoten edo ennitzen gustora juten, baina hemen Gernikako frontoia handixe da lesbe bai eta jokoerak ba geixa errematetako aukera geixa motetzu eta jone batzin ondo dominetaz den, danik aurrien ba errematetako aukera geixa aukitzen da pozik. Irakurriko dugu Juan Ignacio Zulaikak idatzitakoa, fenomeno hitza erabilitakoa, fenomeno bat zarela, tantoa bukatzen asmatu zenuen, zure jokoa erakargarria da publikoarentzat? Bueno, ba, iritzi dana da, batzu ikusteko jake ba tantuek amaitzie, beste batzu ba Iñaki indarra, beste batzu eri olanen alaitasune, baina bueno, ba, nik errematietik guztete gate ba, pentsa dutelako ba, batzu joixe guztete jakela, eta hor txal egin zen azu. Pentsatzen dut, ez zaretela ez dakit seguro, berroi urtera iritsiko ni bezala, baina oan atzabete momentu honenan, adina honen hau ainalda, zesta puntan ibiltzeko, odo oan, zesta zebiltzeko bai. Bai. Antabernetan ebiltzeko ez. Baina zuek zegurua bai momentu onenean zaudete edo? Bai, gainera ba, Ameriketan ibili gara bisok eta han asko ikesten da. Han urte pilu indoguz eta han egunero jolastute asko ikesten da. Eta ontxe ba, bai bagaz geure adin onenen. Eta adibidez, Elise egitan ibikote bezala azten bagara pilotan, adin honak ingauz edo... Piskat berandu edo. Piskat berandu zabize. Gomendioa zein da edo. Piskat berandu. Ieri, ez da zekin, eh? Ieri, begiratzen diote. Piskat, eh? Bai, piskat. Zuluarekin jarraitzea eta turutarekin jarraitzea. Ilusia geneukan, ba, bio, ba. Kontura, jai alai pilotalekua lepo ikusteak, ba, denok postu gaitu. Eta zestapuntak badu, ez? Alako erakargarritasun bat, espektakuloa sortzeko, ez da? Publikoa pizten du, Jon, zestapuntak? Ba, emozio asko, pelote, atzenin oso bizkor dator, gehu oso bizi mugitze da. Hor dut nahitxe sekulo ez ikusi, ba, atentzio deitzen dugu. Guri ikusti, batako lurra saltoka, edo airera, edo da, pelote, atoren velozian, ba, aparin epini alizeti, honeko ikotxeak eta honek, ba, oso velozia asko motetzi pelote. Da, hor dut inpersio deitzen dugu. Bai, eta publikoa bazen, esan dugu izugarrizko arrakasta izan duela txapelketak, finalean, frontoia lepo, ariz, 2000 persona baino gehiago, eta 300 lagun, sarrerari gabe geldituta, zer da, aro berri baten hasiera? Ba, ez dakigu, baina bai, ez moten dago. Honek txapelketik eukideoen arrakasta ez genuen pentsetan inopez, eta ba, jenti oso gustora. Egizi da, zuzenien ikusten danin, ba, guztau telebizitzen baino geisa guzteten da, eta ni pentsetan frontora urbildu dana lehenengoko aldiz, ba, berriro errepiketan egizen dabeela. Errepasatu ditzagun zuen ibilbideak, banakako ibilbideak, aritz zu frontoiko hizkuntzan esan daiteke eran zaudela, ezta? Sasoian zaudela, ze urtarrilean buruzburukoa irabazi zenuen. Oker ez bagaude bai. Bigarren txapela, ezta? Bai, ba azken aldien emaitzak alde datoz. Egixi da, ba, bikoti banakakun ez, baina bestitan bikoti biherri zeten dizela, eta ba, gustora azkenengo bi urtietan edo hartu dute zen emaitzakin. Pauen, Doni Manel Oitzunen, Gernikako Grand Slam irabazi duzu, biherritzeko urrezko eskularrua ere bai, munduko kopan txapeldun orde, zein da hurrengo helburua, aritz? Ba, urten biharretzen jolastuko da berriro mundiala, eta 2018-en garaipena lortu nebalez, bai, hauen berriro lortzen dugun. Hori da urte honen
txapelketari garrantzitzenetariko edo izenez. Jon, eta zure kasuan, jendazko ahozabalik geratuko da behar bada, baina zu puntista Filipinetan izan zara. Nola da hori? Lehen, aukeri araxe moztien, zabaldu benin fronto barri bat, da, bueno, gazte, hogei bat urte, eta baitz esan aban, da, hango nintzen probeta. Markinetik Filipinetara. Bai, lekuta. Saltu, Markinetik bateko, saltu. Bullet. Bai, antxe pinizdien bullet. Badakinik, elbala, deitzen zioten. Entxatzen du zerratik izango zen. Fronto barri baitzik, Baina ala zen ez Filipinetan edo horrelako... Ez izena do jarri zituen? Bai, hane, Filipinuk eta danape txikitzu, ez dut zide pelotia esko moten. Ordune, neu nintzen ez geixen fuertien botatean apelotio, hane, bulet izen epin iztien da. Guzti hori daten da, ona ekarriot. Ona, ona.